dispositivo era básico, tuvo software de gracias. Luego el elemento va a dar hardware de la cual de gracias ahora tu vida industria. Etorkizunean, dirua eta produktua eta denetzat, eta aberaskasuna etorkoa da softwareetik. Eta softwareetik nondik dator honizetek. Federico, berroa da egitzu horiek, bueno, teknoketa jau, eta hori munduan sartu dik izabiltzen eta jarro eta software zen diren modusik bat ez. Jarro ez da, dira makinak, edo makinak edo parte materiala, eraingoak ez dira eraingoak, eta software bat ez da, programa edo eta programa sartzen duzuna. Eta zelan bat egin duzu materiala eta bertzea, material ez semantika edo sartzen duzu. Eta bat ez da, ikus du, baina Japonia egin dutu, baina zu, ordenadore bat egin aurrean, ordenadore ez, ordenadore guztiak tonto dira. Zu, ordenadore, zelan, ozak, batzartu behar duzu. Batzartu behar duzu, ez da tor, ez da tor, zer duzu, zure baizu del gutik baizik, eta berdi, bat ez da, horrebait, antelatu behar dira, industria eta universitatea, etorkizun, Amerika da, duen, etorkizuneko diru gintza, edo, aberastasuna, nola behar, produksionea, universitatea egiten da. Eta universitatea egiten da, eta ez da tor, oin bertzen, gauz batera egiten. Etorkizuneko mundua bat da informazioa, eta informazioa da, informazioa da, bat ez ezo, nolabait semantika egiteko. Baina semantika, informazio semantiko, nolabait semantika beratzeko inteligentzak gara.